pixkat guztikora, baina etortzinatzen bitartean, zalantzak, ekarpenak, horrein da momentu Basogintzaren etorkizunari begira, hitzak nik apurtuko dut. Euskararen abiadura hartu duzu, ederra, barkatu erderaz. No podemos perder la visión global, que es agricultura, que es cultura, selvicultura, que es cultura, urbanidad, que debería ser cultura también, etc. Entonces, en los periódicos y el lobby forestalista está muy fuerte. Acaban de aprobar el gobierno vasco 17 millones para la cooperativa de Torqui y Lana, que son serraderos que van a ir a aprovechar todo lo que haya por ahí. En los periódicos aparece esto y nadie se inmuta, o parece que es normal. El 70% de los montes están en manos privadas. Y ya, ahí, la palabra es muy sencilla, o sea, la frase parece muy sencilla, pero no es sencilla. El monte no es una plantación, el monte no es un bosque, debería serlo, pero más un bosque que otra cosa. Eso es porque en el monte hay caminos. En esos caminos, yo veo muchos caminos de Vizcaya, que es así, ¿no? El camino es así estrecho, una carretera comarcal, y los pinos o los eucaliptos están. Eso no es un corte de incendio. O sea, me explico, una banda anti-incendio, porque eso no corta el incendio si lo hubiera. En Galicia, en Galicia se aprobó que a 50 o a 25 metros no se plantase eucaliptos en concreto, ¿no? Para que hubiera cortafuegos. Me parece que no se está llevando a la práctica, se lleva en algunos sitios. ¿Alguien se imagina que en el periódico apareciese el 70% de las playas de Euskadi son privadas? Nadie. Sin embargo, dicen que de los montes el 70% es privado. Ez da bakarrik ehuneko hirurogeita hamar partikularren esku egotea, baizik eta administrazio publikoaren esku dagoen zati handi bat ere kudeaketan partikularrek egiten duten kudeaketa bera egiten dute. Hau da, administrazio publikoak bera dauzka pinudiak eta eukaliptadiak ez da askorik bereizten eredua publiko edo pribatu. Salbuespenak salbuespen eta orain hasi diren beste orain dela 15 bat urte hasitako proiektuak kontutan hartuta baita ere. Osea, hori gertatzen da. Eta hori ere, dikotomia ez da bakarrik publiko eta pribatu. Baizik eta publikoak ze kudeaketa mota dituen. Eta zuk esan duzuna ez da, oso gauza importantea da. Egia da, errepideen inguruetan eta sute bat ez da gertatzen, baina gertatuko balitz Bizkaian, adibidez, sute handi baten aurrean, helikoptero horrek gauza gutxi egin ahalko luke. Ze ratonera asko daude, ratonera esan nahi dut, jente asko gure etxetatik ezin aterata geratuko ginateke, Kalifornian eta beste leku batzutan gertatu den bezala, ez dagolako ihesbiderik, ez dagolako nondik Kristo egingo dozu kanpora sute handi baten aurrean. Eta distantziak eta handitzea esate baterako guk proposatu genuen. Ez da onartu hori ere, ez da ikusten. Baina zuteen kasuan ez bakarrik etxe bizitzetariko distantziak beste leku askotan handitu direnak, baizik eta errepide bazterreko arbola edo zeren distantziak handitu beharko lirateke horregatik, libre egoteko bideak alde egin behar bada. Baina tira, ez gaude oraindik burua ez dago oraindik puntu horretan, eta ez da ikusten behar hori instituzio publikoaren Euskal Alderdi Jeltzalearen eta PSOEren aldetik behintzat. Baina, nik, ulertzen dudana da, berak esaten dagoenetik, dekogula, hori da, berbaiten gauzen eginean ikusten dut, hori da dala, como el triple salto mortal, ez dala, bai da, kontzeptue.
basoa da, aman komuneko elementu da. Aman komune, ez? Eta orduen hori ez deko gubernean dute. Osa, hau ez da propiedade bat, espekulaziorako bakotxak egin denke gure dagoena, zezuk esan duzu moduen, planteamentu integral baten barruen, basoak dekoz funtzio pile bat. Eta gu basoan edo basoagaz harremanetan gauzen enean, planteamendu izen behar dau kolektiboa. Izen behar dau, onartu dara elementu bat gure bizitzarako oinarrizkoa dana, eta danona dela, eta danon artean kudatu behar dugu. Las bakotxak gure dagoena dekera. Baina, horren azpien dau, beste oinarri oso ezberdin bat. Eta hori ez dugu lantute, bai, berak esan duguna da, niretzako, hori. Ez deko zer ikusi, oza, bai, klaro, gero, publikoa den ala pribatuan eta bakotxas zeran kudatzen dauen, bai, azpien beste oinarri bat dago hemen. Oza, zelango kontzeptu dekogun basoan. Eta azpi horre forma auki dau, gure antolaketan eta auki dau forma herri lur komunalak izan dira. Eta hori da galdu duguna. Baina hori galduta doia. Antza gaur hori Araban eta Nafarroan gehiago dago. Herritarre batzar batean erabakitzen dute, zeinek bostu aldauen, noiz, eta kudeatzen dute herritarrek eurekan bizi direnek. Ez erakunde publiko batek, erakunde publiko bat azken batean beste organo bat, batean orrantza ingo dagoena, bestean orrantza, eta izatez galdu duguna eta ez dakizela berreskratu egiten edo konserbatu dagoena dira herri komunalak edo. Kontzeptu hori. Ni Arabako herri txiki batean bizinaz eta torri bazarete ikusten ezalako basoak ditugunak, dira espektakularrak. Eta komunidadeak egiten du gestein hori, eta egiten dugu suerteak egiten dira, eta urtea daukazu baso zati bat zuk botatzeko eta gurra egiteko, edo gestionatzeko, eta hor kriterioak aldatuz doaz, Osa, lehen igual, hausten zan guztia atera barzan, orain jaizten da, hor usteltzeko, biodiversitatea sortzeko, Osa, hor ere ikasten goaz, baina egia da, asko aldatzen da paisajea mendik ara. A ver si me puedo explicar. Hacer la pregunta, no sé si se ha dicho o no, pero ¿cuánta madera usamos como una sociedad? ¿Qué necesidades tenemos? Porque si, o sea, en cuanto a madera, papel y esas cosas, porque si no se, lo ideal es, para mí me parece que la zona misma produce lo que usa, no solo la mueves un problema de un sitio a otro. Entonces no sé cuántas discusiones. Hor baso biziak plataforma bere garean ez dakite bat erantzun hori. Bai, egin genuen azterketatxo bat, biren artean eta gero komentatu ziguten kalkuloak ez genituela itxura esondo egin. Kontua zen, filosofia da, guk ez duguna nahi guretzat, ez eramatea beste herrialde batera, no? No en mi patio trasero esaten dena. Orduan guk esaten genuna zen, guazen kalkulo bat egitea. Zema behar dugu komuneko papera, zema behar dugu, ez da izan, deribatu guztietan, egurretik ateratzen diren guzti horietan eta bar. Egite oso kalkulo bat, erkidegoan edo dena Nafarroan, edo dena delakoan, eta horren arabera, kalkulatzen duzu, ze monolaborantza behar duzun hori ekoizteko. Hortikan aurrera egiten dena, izango da, beste enpresa horien negoziorako, ez beharretarako. Orduan, negozioa dira, beharrak publikoak direnean behar batzu dira. Eta orduan, guk esaten genuen hori, orain ez dute esango datuaz, baina hori zen, ez? Osea, delimitatzea, markatzea, zenbat behar dugun monolaborantzatik erabateko edo bestekoa, hori asetzeko. Eta ez bidaltzeko hori, gu orain derrepente dana konservazionista bihurtzen bagara, zer herrialde politan bizi gara, baina zeinek egingo duelan zikina. Hau da, nondik ekarriko dugu egurra, ez? Guk ez duguna nahi guri egitea, Europatikan bidaltzea honea, eukaliptuak edo ez dakite ze monolaborantza baldintzak, guk ere bestentzatez. Orduan, hori egin zen, baina nik uste faltan dagoela hori egitea, modu hemen aipatu den bezala, modu koordinatu batean, gure beharrak zeintzu diran, arlo horretan, bai. Eta horren arabera diseinatzea zenolako basogintza nahi dugun. Bata produziorako, estaldura batekin, beste bat, alako beharretarako, eta beste bat konservaziorako. Adibidez, ikusten dugu. Hori instituzio handiek ez badute egin nahi, eta ez dute egin nahi, zergatik ezin gara hasi udaletxetatik. Udaletxeak baduzka bere lur publiko batzuk, eta hasi gara planteatzen zenbat lur behar dugun elikadura ekoizteko, zenbat lur behar dugun papera egiteko, zenbat lur behar dugun egurra egiteko, eta gero udaletxeak ere antolatu aldu bere egitura horren inguruan, ez? Eta izango zen pozu interesgarri bat, Baina, adibidez, Bizkaian, Gipuzkoan ez daki, baina hor badaude mendia dago katalogatuta, katalogazio diferentea dekoz, eta adibidez, erabilpen publikoko mendiak, katalogo bat dago, udaletako lurrak direz,
baina katalogatuta daude ezaugarri batzuengatik monte utilidad pública erderaz dana, eta orain arte gehiena Bizkaian gutxienez diputazioa gestionatu dago. Eta gu adibidez, guk terreno dekogu bai, eta gure terreno inguruen dagoen monte utilidad pública bai, hori eukalipto eta pinue da. Eta diputazioa gestionatu izan dago, gestionatzen dago, ez? Orduan horre ere, ez da ginok esan dagoen, komo eredua izan da hori. Zein da kontu ere bai, nik uste da sartzen dela udaletxek daukaten kapazidadea euren lurrak gestionatzeko. Gaur egun uste dut, udaletxe askok ez dakitela ez da zer lur daukat, kasu batzuta. Ez dakit hor zuek... Bai, azkenengo urteetan ni igual buska zautzo geixa, baina Bizkaia Bizkaian esango duke bixetan, udaletxe asko saiatu dira Bizkaia rekuperatzen kudeaketa hori. Beste galdu dozu, gero ja kostatzen dela bueltatzea horretara, ez? Dare lur patrimonialak udaletxe gestionatzen dituela, kudeatzen ditue lur privatua izango bazen bezala, ez? Udaletxea basoja bat, eta kudeatzen dau, bere lur hori. Eta horre, onura publikoko mentu. Eta horrek, Gipuzkoan beti, unertera izan da diputazioa kudeatu izan kudeatzen ditu. Eta ala moduz, batzutan hobeto, ez dut okerra. Baina badare formulak, kudeaketa hori guztot berreskuratzeko. Udaletxe batzu badabiz lehenketa horrek eta itxen. Eta gaur udaletxe asko dabiz erosten. Erosten da diru partidatxo bat, zuk komentaldu zuen esperientzia. Interes luzean izan gara zuen eta interesgarria, baina hor badabiz sortzen formula ez da. Justo bat esan da, ez? Ez da inbeste dikotomia zuk esan duzu, pribatu eta publiko, esan hau. Bizkaian, eukalipto gehiago dago. Bizkaiako lur publikoetan, Gipuzkoan lur pribatetan bai. Orduan, ez da dana hortara mugatzen. Baina nik uste pribatuan alde dagoenak, ni basoja, pribatua, lurra dauzkat, ez nago jabetzan pribatuan alde, baina pribatuaren bitxartian, uste konsekuente izan behar da. Esan porque privatizatzen dena da beneficio. Baina kaltea sozializatzen da, ez? Beste sektore askotan bezala. Industriakin, kapitalismoarekin. Claro, privatizatzen da, iusismotik, ez? Bai, bakoitzan da bena. Baina, zu bakarri garatzen zago lurakin. Zuk sortu dozun kaltia, ondoko errekan edo bizilagunan iturburuan hori beste baten dako. Hori da, eta hori realista da, nik uste dut jabetza pribatuekin bukatzea gualepe gotera zein baizte. Baina gauz horrek gero eta gehiago plazaratzea eta gusto posible da. Dela, publikoa eta pribatua esaten deunean, diputazioak eta egiten dituzten estadistikatan, bakarrik azaltzen dugu herri honureko mendiak, motoria publika, bakarrik, publiko bezala. Hori iztukala. Bizkaian ez dut 50 publikoa eta 70 pribatua. Gertatzen dara, udal bakoitza gutxi horra beha, jaindudik zenbat terreno dauzkan, zenbat ez, hori batura ez duk egitea. Hori interesgarri izan duke, batura hori egitea zertitu. Zenbat benetan, zenbat terreno publikoa dagoen. Eta gero ikizatu, Gipuzkoa batez ere eta Bizkaian leku askotan dira. Mendi publikoak, kudeak eta udalak eromaten ditu. Diputazioen batera, laguntzeko gaude. Kudeak eta planak eta onartzen ditu udalak. Beretan ditu. Terreno bakarrik ez. Ez horko administrazioa, herri administrazioa, udalak dut ez diputazioa. Eta hori, tokiko legeak ematen dizkio, eskugan batzuk udalari, hori duk legea, Bizkaia da Gipuzkoan foru araua, legearen azpitik da. Baina, dela, lehen esan dena nik uste interesgarria dela, terrenoarena eta playarena. Playa eta hori dugu publiko diela. Hemendiak ez, zergatik ez. Ez hori bekarrik. Zebat Bizkaitar zeate hemen? Zebat zeate? Bizkaia? Bizkaian zema jende bizitzen. 1.200.000. Zer terreno daukazue? 2.200 kilometro gerratu. Bakorko egin. Hektarea bakoitzen, hektarea baten, 1.200 kuadro baten, 6 Bizkaitar sartu behar. 6. Bakoitzen. Ona, txarra, mendia, lurra, playa. 6 Bizkaitar hektareako ez daukagu terreno horiek, araban gehiago. Bizkaia da Gipuzkoa ez dago terreno. Ez que ez teko tokatzen, ez dala. Aigiela itzaiken, behaldiko, ondo ziren, buru jabetza,
bide honetan. Konturatu behar dugu, ez daukagula karreratik, ez daukagula. Claro, mendia goten ere, bueno, ordu batzuk paseo egiten digu, bale? Neuzki gero, kultur ateratzen hasi, eta matematika gehiago. Eta hori nik uste important dela, esan denakin, publikoa, eta oso gutxi daukagula. Oso gehiago, baina askoz gehiago, Bizkaian, hori. Bizkaitarra gaina ez darrak honak, Hori. Ez beste asunto bat, igual ez datorrena ona guztiz arire, gaur dagoen publikoagatik, baina udalen kudeaketaz ari garena, eta unaik ez nolera nik uste bai badala interesantea laketa hori udaletik egitea, baina kontutan hartu beste aspektu bat. Eta da diru sarrerena. Eta udal batzuk, basoak dituzten udal batzuk, diru sarrera batzuk izaten dituzte baso horien kudeaketetatik eratorriak. Eta udal txikiek orokorrean nola dagoen antolatuta udal finantzazioa diru iturri gutxi izaten dute. Eta batzurentzat, pisu handia dauka, basoetatik lortzen duten diruak ere. Dinot, beste gauza bat, ez da EAren kasua, ez. Baina hemen eskualdean badaude udal batzuk, mendi desente dutenak, 200 hektarea edo batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, 600 eta bat, eta diru batzuk jasotzen dituztenak horietatik. Ez da justua udal finantzia, beste era batera egin beharko litzateke, baina gaur-gaurkoz horrela da. Eta hortik gero egiten dute, beraien interesen arabera, ikusten dituzten gauzak. Berdin dit ekipamentuak edo beste erabateko inbertsioak. Eta hori ere pastel guztian kontutan hartu behar da. Urrutia okut gabe, areatza, ez dauka industria bat. Eta mendi publiko desenta dauka gorde aldia. Beraiek ez duten ezkenean. Udalaren aurrekontu ezaki importante bat egintzat, zara, egurretik atzera mendi publiko eta gortik nuetan. Galdera baina, mendi publiko hori nork kudeatzen du? Hori ez du batera txarra. Gastu hori orain arte diputazioa. Kudeatzen gastua diputazioa bere gain hartu du. Areatza berezia da, ze parke naturalean dago, barrua. Baina, ala ere, baina ez daukela beste diru iturririk. Sarrera bat zabaldu duzu, baina ez duzuen du azkenera. Eta azkenera presupuestoa, autonómicos, estatales, europeos, locales, orain, Europan, industriarako, gero, handiago, ez da bakarrik automatizazioa eta makina, herramienta eta ez dakiz zabaltzea merkatu internazionala.